Nazio Batuen Erakundean eta UNESCOren erabakiz 2000. Urteaz geroztik, otsailaren 21 ama hizkuntzaren nazioarteko eguna da. Eta aurten horrek geurian be, eukidau islarik izan be, kulturaniztasuna eta eleaniztasuna sustatzia helburu dakon egun horren bueltan, jaialdixa, egin jaue Aretxabaletan, Loramendi barruko auzoko taldiak eta gu hasiak gara elkartiak antolatuta. Amaia Martínez, Loramendi taldeko kidea, auzoko taldean bertako auzoko taldean koordinatzailea, eta pixat, gaurko jai hau antolatzen ibili zarena, ama hizkuntzaren nazioarteko eguna. Lehenengo aldiz, ingo dozu, horren bueltako ospakizuna hemen Aretxabaletan, zertarako, ez? Zer esan gura dago egun honek? Gure asmoa zen, Atxabaltan da zen hizkuntza desberdinei lekua itxia, horreik ezagutaraztia, eta jentia ezagutzia, saria sortzia. Hori da, izan be, Atxabaltan, ez? Zenbat hizkuntza ezberdinak jendia berba? Zenbat batek galdetuta, esango, euskeria eta gaztelera. Ez, anitza hau badagoen. Bai, oindala urte batzuk intzan ekintza bat hemen Loramendin, eta 50 hizkuntza baino gehiago da zela ikusi izan. Orduen, bai, anitzagoa da, hizkuntza baino asko. Badia batzuk, 50. Bai. Zergatik da garrantzitsua, ez? Pixat honi nolabait ikusgarri jasuna emutia, ze bate pentsaulik, hainbeste hizkuntza, gutxi izan eskero, elkar ulertzeko hobeto, ez? Hala ez da hori ideia. Ez. Hori, zuk esan dozu moduen, jente askok pentsau aldagoelako, bi hizkuntza bakarrik da zela errixen, eta ez talako gure realidadia, eta eskutuaen egon leikien arren, gure belako ikustaraztia, beste hizkuntza batzuk be badazela eta hemen bizi diela gure herrixen. Eta pixat harremana sustatzia, ez da? Pentsatzen du, esan duzu sariak sortzia. Hori da, bai, guk antolatu dugu hau festa gu hasiak gara elkartekuekin, eta orduen gure auzokoko partaideok eta bertako gu hasiak garakoek erabaki gauen harremanak sustatze aldera bebai, festa ideia hona izan azala. Pilat elkar ezagutzia baita, ez da? Esango dut, askotan, bakoitza bere txokuan edo bere hizkuntzakoekin egon da, hola elkartu ekin da baita, ez da? Bai, hori da. Auzokoko partaideok adibidez, askotan Loramendin egoten garenez, ez dugu beste herritarrekin harremanik eukitzen, eta gure gauen beste elkarte batzuetakoekin, eta herrixai bebai deialdixa zabaldu dugu, gure dagona gerturatu, hori. Jaialdia, pixka zentzumen danetara begira, ez? Entzumena bai, musika ezberdinakin, baina daztamena baita, ez da? Beste leku batzuetako jana probaituko aukeriakin. Hori da, bai. Partaide desberdinek ekarri daue bakoitzak bere herrialdeko plater tipiko bat, eta hemen daukudanak probetako, danon eskura, eta hori, zapore desberdinak dastatzeko aukera. Kasia Popuñikoska. Ondo ditu, ezta? Bai, bikaino. Kasia, tu Zu Poloniatik etorri zinen Euskal Herria. Etorri zinenean, bazenekien Euskal Herrian euskara hitz egiten zela? ¿Zakitxe hablaba, por ejemplo, el euskera? Sí, sabía. Bai, banekien. Nire senarra Eskoriatzakoa, hemengoa delako, eta banekielako beste hizkuntza bat hitz egiten zuela. Saiatu zara ikasten? Nola adarrazu? Bai, saiatu nintzen ikasten, baina etzen erraza izan. Ezkontzan, euskarazko testu bat esan behar genuen eta saiatu nintzen irakurtzen, baina oso zaila izan zen, benetan. Poloniera ere ez da oso erraza, ez da? Ez, baina nire senarrak 2 urtetan ikasi du poloniera, hortaz, oso zaila ere ez dut uste denik. Tampoco creo que no es. Kasi, aquí estás participando. Gu hasiak gara elkarteko kidea zara eta ama hizkuntzaren nazioarteko egunaren harira antolatutako festan ari zara parte hartzen. Ze iruditzen zaizu horrelako ekintza bat egitea? ¿Qué te parece, que se haya organizado una actividad así? Creo que es muy buena idea para... Uste dut, oso ideia ona dela beste herrialde, toki eta kultura batzuetako jendea elkartu eta elkar ezagutzea, eta are gehiago, hizkuntzak ezagutzea. Uste dudalako jende askok ez dakiela hizkuntza ezberdinak hitz egiten direnik.
Poloniako gune ezberdinetan ere apur bat ezberdin hitz egiten da. Ez da eskolan ikasten duzun poloniera, euskararekin bezala. Espainian, espainiera hitz egiten da, baina hemen euskara. Uste dut oso ideia ona dela buruak apur bat zabaltzeko. Un poco más las cabezas y así. ¿Tú en Colombia? Esan diazu Kolonbiakoa Medellingoa zarela, han gazteleraz hitz egiten duzue? Castellano, ¿habláis español? Sí. Bai, denok. Y Viviana, cuando viniste... Eta Kolonbiatik hona etorri zinenean, bazenekin hemen euskara hitz egiten zela, jende askoren ama hizkuntza euskara zela. ¿Mucha gente en el euskera? No. Ez. Esan zidaten gaztelera hitz egiten zela, baina ez beste hizkuntza bat. Otro idioma. Saiatu zara ikasten, zein da euskararekin duzun harremana? A ver, lo poco que se aprendió más que todo es por mis hijas. Ikasi dudan apurra Para entenderles a ellas, porque en parte a ellas se les pega un poco el idioma, entonces bueno, habrá que entenderles a ellas también. Y en el entorno, en la fundación, intentamos un poco practicar allá entre compañeros. Sí. Hitzak. Hay algo... ¿Alguna que te... Eta bada, markatuta geratu zaizun zerbait? Eskerrik asko, agur, la más Ohikoena común den es agur. Y hoy aquí, a esta fiesta... Gaur festa honetara zure jatorriko Kolonbiako oso ohikoa den jaki bat ekarri duzu. ¿De dónde vienes tú? Porque tú eres nativa de Colombia. Sí. Bai, pandebonoak. Bueno, Pan de bonos. Pan de bonos. ¿Qué es? Zer da zehazki? Bueno, es una harina, ya acá la conseguimos. Irina da, eta hemen prestatuta lortzen dugu. Eta gazta, gurina edo arraultzak bezalako osagaiak gehitzen dizkiogu eta labean egin. Y al horno. Ba horrela esan da ederra dirudi. Es delicioso, Sí, Viviana? buena. Amaia jarri zen nirekin kontaktuan auzokotik eta proposatu zostan bi elkartien artean antolatzia eguna. Eta orduen hori ez, ber ze ingeiken eta egongitzen pentsetan, eta guk gure elkartetik azkenian saiatzen gare antolatzen edo eskusa morukuak, espazioak konpartiruteko, atzenien hemen atxabaltan eta debagoienean gazen danok esauketako eta danok okupatzeko espazioak eta danok partekatzeko nahi duguna partekatzia. Eta orduan hori pentsau ginun eskusa moruan mural bat planteatzia danon artean itxeko. Zeuk diseinatutako murala da, ez dakit ze esanai edo ez dakit, artista batek galdetu altxakon, bere obrian esanaian inguruan, baina... Bueno, apur bat, batez be ikusten die emakumiak, baina gentia holan generalian, izan leike leku diferentetako edo behintzet ikusten da nola bai daukien edo arropa edo diferentiak eta hori apur bat bihotza, mingaina eta hizkuntzak nahaztu da, ezta, nola bai. Bueno, gaur hemen pasakien da bilenan isla, ez da, izan da, gu hasia garaken adibidez. Zenbat hizkuntza entzuten dira edo zenbat jatorriz berdinetako jentia? Jo, asko. Bai, momentuan, lanian, bagabitz, Kolombia, Polonia, Euskal Herriko jentia, eta gero kursuak eta erabiltzaileak eta Honduras, Paraguay, Venezuela, Argentina, hainbat. Horrek erakusten dauz anitza dan, ezta? Nola bai gure ingurua. Bai, eta gero eta gehiago. Shirley Cornejo, zu Perukoa zara. Bai, Perukoa. Eta zura ama hizkuntza gaztelera denarren, Perun beste hizkuntza batzuk ere hitz egiten dira, ezta? Bai, ketxua hitz egiten dugu. Aimara ere bai zati batzuetan, eta beste batzuk. Eta Euskal Herria etorri zinenean, bazenekien hemen euskara hitz egiten zela? Bai, banekien. Eta saiatu zara zerbait ikasten? Ulertzen ez nuen arren gustatzen zitzaidan.
Orain denbora bat daramadan ez hemen, polita eta interesgarria da apur bat gehiago zagutzea, ulertu alizatea. ¿Y qué te parece, no? Zer iruditzen zaizu Aretxabaletan antolatu duten jaialdi hau? En Aretxabaleta. Oso interesgarria iruditzen zait bizipena kulturak eta herrialde bakoitzeko plater tipikoak eta partekatzeko aukera ematen duelako. Badakigu hemen ez gaudela bakarrik peruarrak, kolombiarrak, venezuelarrak, beste herrialde batzuetakoak ere badaude. Y aquí además eso en torno Zuek zer ekarri duzu Perutik? ¿Vosotros habéis traído de Perú? Oiazko ajia. ¿Y de qué? Eta nolako platerra da? ¿Es el plato? El plato está hecho... Oiazko zirpildua. Gutxi egozitako patatak eta letxuga dituen krema bat da. Eta olibekin edo arrautzekin zerbitzatu daiteke. Y se puede servir con huevo y aceituna. Eta gaur hemen hizkuntza ezberdinetako hiztunak elkartu dira aprobetxabaz, dauretako batzuri galdera bat. Josteu, zein da zure ama hizkuntzan, zeure hitz edo esamolde gustekoena? Asko gustetan jaten hitz bat bizipoza da, eta hori esango nauke. Una de las palabras que caracteriza a Medellín, que somos antioqueños, paisas, es el pues. Para todo un poco lo pronunciamos. Pues vamos, pues sí, pues, o sea, el pues. Mi lengua materna es polaco y frase favorita puede ser no es, pero es que puedes ver que alguien sabe hablar en polaco, no, es książ brzmi w trzcinie, w szczebrzeszynie. ¿Y qué quiere decir? Es un animal que está en la hierba y hace ruido en una ciudad o un pueblo, Szczebrzeszyn. Txintxilik. Zergatik? Ez dakit oso musikala pentseta jatelako.